Qu'est-ce qui se passe? Ton père a eu un accident de voiture. C'est grave. Papa est mort, c'est ça? C'est les gendarmes qui sont venus me l'annoncer. Qu'est-ce qui se passe? Ton père a eu un accident de voiture. C'est grave. Papa est mort, c'est ça? C'est les gendarmes qui sont venus me l'annoncer. Qu'est-ce qui se passe? Ton père a eu un accident de voiture. C'est grave. Papa est mort, c'est ça? C'est les gendarmes qui sont venus. Donc c'est nos petits... Bueno, vamos a ir empezando esta Bueno, rueda de hasiko prensa. gara prentsa Como aurrekoarekin, sabéis, vamos a presentar una de las dakizuen películas que bezala, compiten en la sección oficial de atal esta ofizialek sección de han lehiatzen den festivales film bat internacionales. aurkeztuko dugun, Donostia Zinemaldian, Lelizen, izen burua nazionartekoa du Winterboy. Eta bere taldearen kide gehienak hemen ditugu, beste eskinatik ona aurkeztuko ditut, gurekin dago Vincent Lacoste, Juliette Binoche, zuzendaria Christophe Honoré, antzez protagonista Paul Kischer eta ekoizlea Philippe Martin. Prentsa aurreko bat denez eta jende asko dagoenez zuzenean hasiko naiz galderekin eta horrela aurrera egingo dugu. Hemen badago lehen galdera bat. Hola, buenos días. Kaixo egunon, mila esker filmagatik. Nik bi galdera ditut, bat Christophe Honorerentzat eta bestea nola iritsi zinen Paul pertsonaiaren gana, nola erabaki zenuen bera hautatzea. Eta Paulentzat nola landu zuen pertsonaia, oso komplexu eritu zait eta iruditu zait. Benetan lan zoragarria egin duzula, eskerrik asko. Nola iritsi nintzen Paulen ganaino? Bueno, antzezle asko ikusi nituen. Castingari ekin genion, oraindik ere gidoia idazten ari nitzenean Magdan ekoizlearekin. Eta esan nion, castinga egin nahi nuela idazten bukatu aurretik. 300 bat mutil ikusi genituen, eta iragazi egin genuen pixka eta hautagaitza handi hori, eta iritsi zen momentu bat Paul izan zen hautatua. Nik banekien zer bilatzen nahi nuen norbait, behar badau formula erraroa irituko zaizu, baina ni nahi nuen gaur egungo gazte bat, nahi nuen nortasun sendo bat izatea, eta ez bakarrik antzezlea izatea. Bere sentibertasuna nire gustokoa izatea. Nik nahi nuen film honetarako hain gaur egungoa da pertsonaiarekin, nortasunarekin lotuta egon behar zuen. Hautatu behar nuenarekin, beraz horregatik Paul horrela gonbidatu zuen bere burua filman eta horrela eraiki genuen filma. Galdera da nola landu dudan pertsonaia, tira. Pentsatu nuen. Christophe etorri zitzaidan errodajearen momentuan. Niretzat filmatzea izan zen une bat, egia da oso lankide onak nitula Juliette Binochekin eta Lacosterekin. Baina nire kide nagusia Christophe izan zen egia esan filmak eta bitartean. Berarekin batera, berak eraman ninduen leku horretara. Oso modu delikatuan eta oso modu atseginen aldi berean. Egunon, zorionak Paul Kischeri eta antzezle guztiei. Zorionak batez ere Juliette Binoche,
bere Donostia sariagatik. Zure rol dramatikoa oso hunkigarria da, oso zirraragarria da. Antzezle dramatiko bikaina zara. Nola sentitu zara film hau egiteko orduan? Eta nola sentitu zara publikoan sortzen dituzun sentimenduei dagokionez, sentitzen dut, baina nire frantsesa ez da oso ona. Zein da galdera? Nola sentitu zaren publikoan eragiten duzun sentimenduarekiko? Bueno, bakoitza moldatu dadila, nik egiten dut aldudana, filmaketan eta gero nik eragiten ditudan sentimenduak, bueno, hori zinemaren magiaren parte da, hau da gertatzen denaren parte da, gugan gertatzen dena antzezle gisa, eta publikoak nola hartzen duen. Askotan, hartu aldi baten aurretik, ni publikoarekin lotuta sentitzen naiz, harrigarria ematen du, baina niretzat horrela da, niretzat zinema edo antzerkia. Zerbait oso intimoa jasotzen den momentua da, bakoitza gandik jasotzen dena. Baina bueno, areto batean partekatu egiten ditugu sentimendu horiek, baina bakoitzarenak ere badira. Eta hartu aldi baten aurretik, nik emozio oso sakon bat ukitu behar dudanean, zerbait kortina baten atzean gorde nahi dugun hori landu behar dudanean, egia da antzezleak zerbait piztu nahi duela jendearengan, bestela zertarako antzezten dugu. Guk unkitu nahi dugu ikuslea. Unkitu nahi dugu gezi, garden, ikusezina balitz bezala, eta gero norberak egin dezala alduena horrekin. Eta hori ere gertatzen da, zuzendariarekin bera da emagina, ez, prozesuan. Helburua da, azkenean, publikoarengana iristea, eta unkitzea hori begibistakoa da. Egunon, zorionak denoi, filma zoragarria da, eta guztion antzezpena ere alaxe da. Galdera bat Paulentzat, zer izan zen zailagoa? Sexu eszenak filmatzea edo sentimendu horiek helaraztea, emozio horiek helaraztea, lotsa zati pixka batekin. Zer izan zen zuretzat zailagoa? Sexu eszenak edo, esan duzu? Edo sentimenduak helaraztea. Sentimendu horiek helaraztea, suizidioa ere bai, tartean zer izan zen zailagoa zuretzat? Ez dakit egia esan, oso ondo zer esan. Nik uste dut bi gauzak izan zirela zailak niretzat. Bi gauza horiek dira multzo baten parte. Eta hori alde beraren parte da. Ez zegoen eszena bat bestea baino zailagoa. Behin eremua edo markoa hor ez zegoenean, gainerako pertsonaiekin, historia, eta bar, eta filman gertatzen den guztiarekin, etapa desberdinak ziren, baina ezin dut esan gauza bat bestea baino zailagoa izan zenik. Eta une batean zaila iruditu zitzaidan, nervio aldi kirioak dantzan jartzen zaizkion atake hori badakinean bera eta hildela, eta eszena horretaz gain, errodaje bitartean, egunero eszena desberdinak egiten genituen, eta gero horrek osotasun baten parte zen. Egunetik egunera filma osatuz joan ginen, eta sormen prozesuarekin jarraitzen genuen egunero, baina egia da bazirela eszena batzuk zailagoak bestea baino gehiago, baina ezakit esaten zen izan zitekeen. Kaixo, egunon.
galdera Kristofentzat. Zuzen 17 urteko gazte baten adimenean sartzea, eta ikusleari ere hori proposatzen dio, ez? Sar dadila mutiko horren adimenean hori ariketa bat izan zen zuretzat, ariketa pertsonal bat izan zen zuretzat, hau da adin horretara jaistea, 17 urtetara. Oui, parce que malheureusement, je n'ai plus 17 ans depuis tellement. Bai, zoritxarrez aspaldi ez ditut 17 urte. Beraz, bai, benetan ariketa handia izan zen, eta erronka narratiboa, jakina. Ze filman saiatzen gara pertsonaia baten erretratoa egiten, nerabe baten erretratoa egiten. Eta baita ere erronka formal bat ere bada. Nik nahi nuen filmaren forma nerabe batena izatea. Hau da, filma modu heldu gabe batean kontatzea, pixkat lirismo batekin, zalantzekin. Nik nahi nuen filmak bere burua aurkitzen joatea, eta ez film heldu bat izatea, baizik eta gazte baten filma izatea. Eta narrazioa oso lotuta zegoen erabezaroarekin. Nola sartu modu organikoan filman nerabezaro horren zuzendaritzan, eta ez bakarrik modu tematikoan gaika hartuta, ez garrizketen bitartez. Gero beti planteatzen da arazo berbera. Hau da, jakin behar dugu pertsonaia, beste pertsona batzuk behatu egiten dutela. Nerabezaroa da guk ere proiektatzen duguna lanean ere bai, harremanetan, hau da, ama semeak duten harremanetan, eta anai arteko harreman horretan, hau da, beraiek jadanik ez dauden nerabezaroan, ideia hori transmititu nahi da. Eta horregatik filmean nerabezaroa balioan jartzen da besteak haiengan proiektatzen duten begiradari esker. Ni zinemagilea naizen aldetik, uste dut nerabezaroa gustatzen zen jakitea, zinema nerabezaro bat dela beste arte batzuekin konparatuz, margolaritza adibidez, zinema nerabezaroaren parte da. Espero dut gutxienez beti forma amaigabea izango duela. Hau da, konkretatuz joango dela. Ez dut oso solemnea izatea nahi nire zinema. Eta niretzat nerabezaroa ere zineman aurrera egiteko modu bada. Hemen. Kaixo, dueluari buruz hitz egin nahi nuke alde batetik, eta beste alde batetik adimen gaixotasunak nola dauden tratatuta filmean. Eta baita Julieti galdetu nahi nioke azaltzeko pixka bat ama oinaze hori. Eutsi egin behar dio emaztearen oinazea ere bai, ematen du bitan zigortzen dutera lehen da bizi senarra galtzen du, eta gero bakarrik aurkitzen du bere burua. Eskerrik asko. C'est vrai que j'ai abordé ce thème avec Bleu. Jadanik azul, urdin, filman landu nuen. Autoistripu batean nire alaba eta senarra galtzen ditut. Eta Kristofek planteatu zidanean film hau egitea egia esan azul urdinen ondoren. Gidoi asko jaso nituela lutuaren ondoa, baina askotan baztertu egiten nituen ze gustatzen nire burua errepikatzea. Baina beste alde batetik gogoa handia nuen Kristofekin lan egiteko aspaldidanik. Egia esan oso unkituta, oso emozionatuta nengoen ditu zidanean, pozpozik nengoen abentura honetan sartzeaz. Eta uste du denok bizi ditugula dueluak. Hau da, erraza da, beraz, gure burua proiektatzea banantze honetan. Baina gainera egia da, eta unkitzen ari naiz. Egia da, seme presentziarekin hori biderkatu egiten dela, biderkatu egiten da oinazea. Eta interesgarriena da
nik antzestean hori ezkutatu egin behar nuen, eta horrek biderkatu egiten du are gehiago, zen horbaitek bere emozioei eusten dienean, edo egiten duenean, aurka egiten dienean beren emozioei, ez azaleratzeko, orduan nolabait gain indar bat sortzen da egoera hauei aurre egin behar diegunean, eta senarra gazte galdu dutenen emakumeen kasuan, egunetik egunera umeekin bizitzea, ez dut imaginatu ere egin nahi zer izan behar duen horrek. Hau da, antzezle batek lan egiten du bere fedetik abiatuta, sinisten duen horretatik abiatuta, eta egoera honetan sinestuz, gero nire gorputza da erabakitzen duenean gauza bat ematea du bestea. Hau da, emozioak azkenean, nik ez dut fabrikatzen, baizik eta haiek provokatu egiten haute, beraz, Paul eta Benzenen presentziarekin horrek biderkatu egiten zuen oinaz egoera hori, eta baita ere Christophen historiarekin. Nik nolabaiteko erantzukizuna nuen kontatzeko berak bizitako historio bat, naiz eta aldeak egon, eta naiz eta berarentzat oso hurbil egon. Hau da, Christophek nahi izan du egoera oso pertsonal bati buruz hitz egin, eta horrek erantzukizuna biderkatu egiten du, antzezlearen erantzukizuna historio batean, filmen batean eta emoziotan ere bai. Buenos días. Egunon. Ez, mesedez, adimen gaixotasunari buruzko puntualizazioa nahi duen. Aliziak Kristofonore galdetu dio, filman dauden gaiari buruz, duelu alde batetik eta beste batetik buru gaixotasunari buruzko gaia. Komentatu dezakezun zerbait horri buruz? C'est un commentaire difficile en fait parce que iruzkin komplikatua da. là au cinéma vous avez toujours peur d'être indécent. Zinema arloan beti beldur gara, indezenteak izango tegaren, ez? Eta filma prestatzen ari nintzen bitartean, ospitale batean filmatu genuen, eta hor gazte asko goten dira egoera zabaletan, eta nik asko hitz egin nuen erietxe horretako medikuekin, baita ere Paulekin asko hitz egin nuen. Eta modu orokorragoan. Behar bada, ez da egiaztapen benetako bat, baina denok bizi dugun aldia COVID-arekin, eta horrek pixka bat ahuldu egin ditu gazteak. Eta pertsonaia oso hauskor bihurtu ditu. Eta uste dut filmak hori erakusten duela, horren oihartzuna dela. Lukaren erretratuaren bitartez, erretratu bat egiten da ikusteko nola gazte horiek kolpatu egiten dira munduarekin, beraientzat mundualeku hotza da, gordina da, eta beraz sortzen da erretiro sentipen hori, eta batzuetan uko egite bat ere badago gazte horien aldetik. Ni ahalegindu nintzen modu jakin batean egiten. Ahalegindu nintzen kontatzen gainera nik hautematen nuen zerbait gazteriaren hauskortasunaren inguruan. Gustatuko litzaidake galdera hori zabaltzea eta Philip Martani galdetzea ekoizleari, ze Kristofonorek esan duen bezala, filma ikustean iruditu zait nolabait gaur egungo mundua hitz egiten duela, COVID ondokoaz, kontzienteago garela galeraz, dueluaz. Beraz, jakin nahi nuke, ekoizlearen aldetik zergatik inplikatu zara proiektu honetan, noski, zinemagilearen hortasunaz gain, noski, hain gai sakonak heltzen dituenak eta horren beste eragiten digutenak, neurria batean edo bestean denok pasatu dugu duelu garai bat azken 3 urteetan. Arrazoi nagusia zinemagilea da. Hasteko guk
zinemagile bat ekoizten dugu aldez aurretik, gai hartu horretik. Hau da, Kristofekin egin dugun seigarren filma, eta beti izaten dugu elkarrekin lan egiteko gogoa, leialtasun bat, eta gero ados jarri behar dugu egin beharreko zinemaren inguruan. Kristofek ideia honi buruz hitz egin zidanean, ez nuen planteatu ere egin. Ekoitziko dut edo ez niretzat begibistakoa zen egin behar noela. Begibistakoena zen asmatzea, hau da, gaiak berdin dio, baina tonua zen justua eta galdetu behar genuen gure buruari ea tonu horrek emozio bat edo film handi bat eragin zezakeen edo ez. Eta filmaren erronka ere oso lotuta dago antzezlekin. Eta jakin zein izango zen pertsonaia nagusia. Hau bezalako film batean, konkretatu egiten da behin protagonistak hautatzean, baina protagonista nagusia bilatzea oso zaila izan zen. Eta nik ikusi nuenean oso begibistako izan zen eta suertea izan zen. Egin dezagun film hau. Eta gainera, antzezle hauek aurkituko ditugu, eta Vincent eta Juliet ere bai. Baina argi gelditu zen, filma sendoa zela, naiz eta adjetiborik onena ez izan. Egunon, galdera bat daukat antzezleentzat. Juliet Binoche eta Paul entzat ere bai. Pandemian sufritu duguna, gauza asko gertatu zaizkigu eta gauza aurka egin izan digu. Lehen pentsatu ez genituen gauzak egin behar izan ditugu, pentsatzen duzuek ere bai, eta 3 pertsonaia hauek ere iruditu zitzaidan 2 sentimendu bakarri biltzen direla hortan, oinazea eta bakardadea. Eta zuek pandemian sufritu duzutena ere horri islatu duzue? Peut-être, Vincent, tu peux parler de la solitude de ton personnage à toi. C'est vraiment un personnage qui... Vincent, behar bada zure pertsonaiaren bakardadea hitz egin dezakezu, ez? Bai, ez dakit zen izango litzateken zeharreman dagoen COVID-aren, bakardadearen artean. COVID-a, honek denak areagotu egiten du, noski. Egia da gaur egun zailtasun asko ditugula etorkizuna ikusteko, gure burua proiektatzeko, zerbait positibo gisa gainera. Gainera, orain, kasu honetan, duelu bat gertatzen denean, oraindik ere pertsonak gehiago ondoratzen dira bakardadean. Nik uste du nire pertsonaia bere anaia zarduratu behar duela, baina uste dut ez dela behar aina heldu, ez duela heldutasuna ikorik egiteko. Beraz, pixka bat, bere dueloren artean, banatzen da, eta baita ere, bere anaia zarduratu behar du eta bere amaz ere bai. Eta familiara itzultzea balitz bezala, baina bera dinamika batean dago, Parisen bizi da, bakarrik bere bizitza eraiki nahian. Beraz, are gehiago erortzen da bakardadean. Bakardadea hitz egin nahi duzu? Non, mais sur la solitude, je sais pas si j'ai bien compris la question, mais c'est vrai que l'autre jour en conférence... Egia da, beste joden egunean, Kristofek prentsaurreko batean horri buruz hitz egin zuen. Eta ez genuen horri buruz hitz egin filmarako. Baina oso egokia iruditu zitzaidan, hau da, konfinamenduak edo COVIDak egin zuen bakoitza bakarrik egotea, eta ezin genuen gauza askorik egin. Eta filman, Luka testu inguru honetan ere ikusten dugu bere amarekin, bere anaiarekin, berak esperientzia batzuk ditu, gauza asko egiten ditu bakarrik, eta Kristofek esaten duen bezala, adin hori edo adin horretan nor bakarrik esperimentatzeko beharra duzu. Eta kasu horretan egia esan, COVIDak mundu guztia isolatu zuela, baina egia da baita ere,
momentu jakin batzutan bakarrik egon behar duzula, gauzak bizitzeko beste batzuekin egon gabe. Eta galdetu didazunaren arabera, hau da, nola aurre egin nion film honi, nik amarekin, anaiearekin, banuen nolabaiteko eremu bat, eta Kristofonorek idatzitako historiaren ondoren, behin oinarri sendo hoiek eskura izan ondoren, ni enitzen konturatu, baina esperientziak biderkatuz, besterik gabe, batzuetan oso errexak ziren gauzak, edo oso xumeak, edo esperientzia hoiek biderkatuz, nik uste dut horrek lagundu egin duela, eta oso erabilgarria egin zitzaidan. Nik galdera bat egin nahi nioke Christophe Honoreri. Hau da, ze fisikoa den une oro. Pertsonaiak elkar ukitzen dute etengabe, gorputza lehen planoan dago etengabe, eta badago arku hori osoa, ingurune osoa, sexualitatea borizu, iruditzen zaite ondo landuta dagoela, eta gaur egungo zineman askotan ikusten da, obsesio bat dagoelako gaiaren inguruan gauza guztien gainetik, zer den emozionala, zer den fisikoa, eta film bat ikusten duzunean, pertsonaiak prozesu psikologikoetatik bere modua fisiko horretan adierazten dute bere burua, eta egia esan pertsonaiak hazi egiten dira, eta gainera aktorak, antzezleak hazi egiten dira aldi berean, ze garrantzitsua den gorputza, nola jokatzen duten antzezleak bata bestearekin, beraiek duten harreman hortik harago, harreman psikologiko hortik harago. Oui, je crois que c'est un peu en tout cas la manière dont j'essaye de travailler avec les comédiens. Nik horrela lan egiten dut antzezleekin. Hemen iruditut eta berbada esango didate inondik inora ere ez dela horrela. Baina nik ez diet argibide psikologiko asko edo ohar psikologiko asko ematen. Ez dut ohitura hori. Baina bai ohar fisikoak ematen dizkiet. Eszena koreografiatzea gustatzen zait. Eta askotan erakutsi egiten diet. Sensualitatearen ideia hau gustatu egiten zait. Gainera, kontuz esango dudanarekin, familia bat definitzen duna normalean sensualitate bada. Hau da, zuk neskalagun mutilagun bat duzunean eta iristen zarenean familiaren etxera, edo neskaren mutilaren etxera iristen zarenean, hau da, zen modutan ukitzen duten elkar, hori berehala detektatu egiten duzu. Berehala ikusten duzu zein den familia baten hortasun sensuala, eta hori oso garrantzitsua da. Eta uste dut, askotan, filmetan, esaten dugu, familia izango da Juliette Binoche, Vincent Lacoste, Paul Picher, eta gero berehala esan behar da. Ea nola egiten dugun, gero benetan ikus dezagun, 3 pertsona horiek zerbait partekatzen dutela eta familia bat direla. Niretzat hori keinuen esku dago neurri handi batean. Eta gainera ze modutan saiatzen garen hizkera, gorputz hizkera komun bat ematen. Eta nik hori egiaztatu egiten dut. Hau da, gaur egun, Julietek nola hartzen duen Paul besoetan, edo Vincent nola hartzen duen besoetan, ez da modu berbera. Baina Vincentek azkenean Julietek bezala egiten du. Egia da besarkada asko daudela, film honetan besarkaden filma dela esan genezake. Eta hori bakarrik egin daiteke, benetan konplizitate on bat badago antzezleen artean, eta antzezleak oso ondo moldatzen dira. Eta gustatzen zait pixka bat familia izatea sensualitatearen lekua. Eta Paulen pertsonaiari dagokionez, niretzat oso garrantzitsua zen bere homosexualitatea diskurtso bat izatea esate baterako. Hor film asko daude, armairutik ateratzea, gazte homosexualei buruz, eta bar. Baina niri sekula ez zait interesatu. Niretzat interesgarriagoa da, ikustea ze animal sentsuala den pertsonaia hori. Eta niretzat beren
Sentsualitatea garrantzitsua da. Mutil honen erretratua egiteko, ez didate kontrakorik esan, beraz, ados daude. Bueno, antzezlei galdetu behar diogu honi buruz, baina nola baiez esan duten, ematen du ados daudela. Ez dakit azken galderarik ote dagoen, bai, Alicia? Bueno, gai guztiak ikutzearen gustatuko litzaidake Van Zanen paperari buruz hitz egitea, maskulinitate zeharkako bat du ere, bai, eta gero alderdi politikoa ere, hau da ze rol hartzen duen gizon, rola hartzen du, azkenean, SM zarrena besterik ez da. Maskulinitate hori eta batez ere alderdi politiko hori, hau da, gizon gisa jokatu nahi du, baina ulertzen didazu zer esan nahi dizuden, ez? La masculinité de mon personnage. Maskulinitatea nire pertsonaian. J'ai envie de dire, il fait comme il peut. C'est pas tant la masculinité, c'est qu'il se retrouve dans une situation qui. Alduena egiten du, dago egoera batean, gainditu egiten duena bere burua, eta saiatzen da, anaizarrena denez, bere oinazea eskutatzen, ematen du berak izan behar duela aita berria komatxo artean, familian, baina hori ez da existitzen. Eta besterik gabe, pertsona hauek alduena egiten du, eta bere maskulinitatea, ez dakit, hain harreman komplexua dute, eta bikaina iruditzen zait Kristofen, hau da, harremanak hain komplexuak dira, nolabait horrek ematen dio benetakotasuna filmari. Eta definitu egiten du familia bat oso ondo, nik arreba txiki bat dut, eta harremanak ez dira inola ere berdinak, hor indarkeria badago bi anai hauen artean, definitu egiten dituena, bere harremana definitzen duena. Eta hori irudimenetik ateratzen da, Kristofen irudimenetik ateratzen da. Hau da, harreman hori maskulinitatearekin. Eta uste dut horrekin ere lotuta dagoela. Nora nahi ere, uste dut, ahalegindu egiten dela aita rola egiten, baina ez duela lortzen. Amaitzeagatik ohar bat bakarrik uste dut interesgarria dela Van Zantek esan duenari dagokionez, hau da rol hau, familiako aitaren izatea, nik uste dut ideia bat proposatzen dela eta komentatu nahi nuke Kristof Honorekin. Aipatzen du oso modelikatuan, ezen bat aukera egon daitezkeen familia batean. Familia hau hautsi berri dena nolabait, aita galdu duelako, baina badaude ere beste familia batzuk. Hau da, Polen pertsonaia iristen denean Parisko apartamentura beste pertsona batekin partekatzen duena, beste familia berri bat sortzen du, eta oso ideia polita dago filmean, hau da, familiak ere agertu egiten direla berriro. Ez bakarrik gu ez gara bakarrik familia batekoak, baizik eta aurkitu dezakegu beste familia bat, beste egoera batzuetan, eta egoera komplexu batean, adibidez dueluan. Niri oso ideia polita iruditzen zait filman dagoena, eta nahiko nuke zuekin komentatzea ea ados zaudeten, edo nire pertzepzio hutsa izan ote den. Non, vous avez raison. De toute façon, le spectateur a toujours raison. Bai, arrazoi osoa duzu, ikusleak beti du arrazoia, noski. Baina ez dugu asko hitz egin Lilioz, baina Lilio oso pertsonaia garrantzitsua da filmean. Frantsesez badugu adierazpen bat, euskarri familiarra izatea, ez dakit espainera zer esaten den, familia horren euskarria dela esan genezake Lilio. Eta azkenean, Lilio ez du ordeztuko puzlearen pieza hori, faltan den pieza hori, baina osatu egiten du nolabait, eta une batean familia berriz ere bere burua aurki dezan. Erakutsi gabe pelikulan, baina elkartu egiten direnean Ama eta Luka berriro, hori kanpoan dagoen pertsona batek bultzatzen duen zerbait da.
eta gustatzen zitzaidan amak intuizio hori izatea, intuizio hauskor hori. Bera ere da berriro ezarri egiten duena lotura hori abesti honekin. Niretzat garrantzitsua zen filma amaitzea nolabait familia hau osatuz, suntzituta egon ondoren, nolabaiteko kontsolamendua zen, eta iruditzen zitzaidan garrantzitsua adieraztea filman. Eta denok bere burua berregin egingo dute, Banzanen pertsonaia jadanik joan eginda, Luka ja bere burua eraiki beharko du kanpoan, eta niretzat ere azkenean filmaren amaieran amak berriro hitza hartzen duenean, eta bere bakardadez hitz egiten duenean, batek espera lezake, denbora bat igaro ondoren, bakardade hori desegin egingo dela. Eta 3 pertsonaia hauek kanpoan bizitzeko beharra dute, familia horretatik kanpo bizitzeko beharra dute. Hau da, niretzat, sentipen hori, nik oso presente dut sentipen hori nire pentsamenduan. Hau da, zuk aita galtzen duzunean, gaztea zarenean, txikia zarenean, eta oraindik ere oso kontzientea ez zarenean heriotzaz, badago ideia hori. Hau da, berreraikuntza hori ezin dela familiaren barruan egin, baina berreraikuntza hori gertatu daiteke kanpoan, familiaren kanpoan, eta beti ere beste pertsona baten laguntzarekin, eta niretzat oso garrantzitsua zen film honetan. Hau da, 3 pertsonaia hauetan ikusten da, familia eszena hauetan, familia asko dagoen eszena horietan. Ematen du gertakari honek pixka bat 3 pertsona hauek egotzi egin ditula familiatik. Ematen du dagoela bakardade antzeko bat onartu beharrekoa. Eskerrik asko Lelizeneko taldeari, hemen egoteagatik, zuen filma zoragarriagatik, zoragarria da, zorionak, bihotzez, eskerrik asko gaur hemen egoteagatik.